Matxe, egin zotzon bizkorrenari, eta muxu eman zion Luzienari. Atzo joan nintzen azokara, erosi nuen, zer da? Zaldi bat, zaldia. Bai hori txikiago da, Tentazio asko egon dira, ez da? Nahi dut, gura dut. Olako asko, entzun dira. Erosi. Arrari bila joan zen momentu batean justo zaldi bizaren momentu. Berez, Durangoko azokako parte izatea ohore bada niretzako. Eta holako ekimena proposatu zuztenen egisa esan asko gustau jaten, ipuinak zeozer baldin badie, zeozerekin lotura baldin badauke liburuekin eta literaturarekin da, ez da? Eta hori, erakus maietan da zen liburu horiek hartu eta ipuin bihurtzia zoragarria da, eta egia esan hortarako aukera ematen duzku txoko honek. Nik uste jende asko etorri dela agian izenburuak zer pentsa ematen delako jateko moduko ipuiak, agian pentsatuko dute gero jaten emango diegula. Eta egia esan nire mandarinak ez du ematen beste jenderako, jendeantzat, orduan ez dakit banik. Ez dakit, pixka eta aitzakia da, eguerdia zen, programatuta eguerdian, jateko moduko umeak gustatzen zaizkik, eroz ditut jaten, besarkadakin eta musuekin jaten ditugu helduok, ez? Eta azkenean da aitzaki bat, janaria, zein bestelakuak aitzaki, saio bati, ardatz bat bilatzeko, ez? Ez gara joango. Ez zaite joango, ez da? Bueno, beraz, asgaite zen. Eta zer da ipuina kontatzea aurrei, honetzako magia hori transmititzea, batzutan lortzen da, beste batzutan ez. Baina, gehiengotan lortzen da. Gero, esan dizudan bezala adinakin, egun guztiak ere ez dira berdinak beraientzat. Batzutan daude pres, beste batzutan ez daude pres, ni beti esaten diet gurasoei, ipuin bat aguantatzen badu, primeran 2, primeran 3, primeran erdia, primeran pixkanaka, egon behar dute gustora daudelako. Niretako ipuina kontatzea, plazer bat izateaz gain, nik planteatzen dutena da publikoari proposamen bat egitea. Nirekin batera ipuinen bitartez bidaian etortzea, ez? Eta hori iten saiatzen az, ipuinak aurkeztu eta ipuineko personaje horren bitartez proposatzea nirekin batera bidaian etor gaitezela. Eta batez ere, olako espazioetan ere bilatzen dautena da guraso eta aurren arteko elkarlana be, askotan guraso moduan ibiltzen gara egunero harrapataka eta ez hartzen tarte bat eurekin egoteko. Eta olako espazioak, olako azokak, badie bereziki gurasoekin denbora pasatzeko tarte bat, ez da? Eta orduan nik hori ere bilatzen da nire saioetan. Eta nola hasten da bat honetan, edo nola zizinen zu, behintzat honetan? Nik antzerki eskolan, Iruñako antzerki eskolan ikasi nun, eta genuen ikasgai bat ahotsa lantzea zela. Eta bigarren ikasturtean, zen lan bat bezala inbar genuen kulturetxetan ipuina kontatzea. Izan zen niretzako esperientzik okerrena. Ze andereño bat genuen, beak esaten zula, ipuina kontatu bertzala, liburuan jartzen zuen bezala, hitzez hitz, eta nik oso gaizki. Erdera zen gainera, eta oso urduri. Eta gero beste gauza baten bitartez, proposatu ziaten ere herrian kontatzen hastea, eta kontatuko den erara, eta horren hasi nintzen disfrutatzen. Eta gaur egun disfrutatzen ez, egunero ez berdin kontatzen, ipun berdina bai, baina berdin ez, publikoak emateizulako, zure etzaudelako berdin egunero, eta hola hasi nintzen eta hola jarraitzen dut. Atzo joan nintzen azokara, erosi nuen zer da? Krokodriloa. Horreta, suposatzen dut, honen guztianen atzetik lan handia dagoela, ez da? Bai, nire honetan hasi nintzen nien askotan kontatzen dut. Nik hau ipuingintzan hasi nintzenean pentsatzen hauen sala liburu bat hartu, irakorri, eta buruz ikasi eta bota. Eta, ordu eta gauza asko dau lanketa handia dau ipuin bakoitzaren atzian, eta askotan bai, ematen duzku ofizioak berak ematen duzku pista pila bat, kontatzen duzu eta kontatu zati honetan despista hoin die zer ez da argi gelditu, askotan gu barruan argi dauzkagu gauzak eta ilustrazioak laguntzen duzku, baina gero hori barik
ipuinari ere emun bijako nolabaiteko borobiltasun bat, ez da? Eta alde horretatik oso hizkuntza desberdinak dira adibidez, liburuetan agertzen dien ipuinak, eta gero ahozkotasunera eramate horrek badauka lanketa importante bat, azkenien historia bat borobildu behar dozu hasi eta buka, ez da? Eta ipuinak literaturak ematen dutzu askotan lizentzia txiki batzuk, denboran atzera eta aurrera iteko lizentzia bat. Ahozkotasunak askotan izten ez dotzuna, ez da? Eta orduan, kontatu behar dugu ilustrazioetan agertzen dena, esaten ez dana eta gauza guzti horiek, ez da? Eta orduan, izugarrizko lanketa dauka ipuin batek atzetik. Gertatzen askotan transmisio hori eten egiten da, horregatik hor gabiltzagu pixkat berreskuratzen eman ez den transmisio hori. Baina, igual eman egiten da beste modu batean. Nik uste transmisioa jarraitzen dula, alegia umeek jarraitzen dute txikitako kontuak eskatzen. Hori seguro horretaz oso jabetuta daudela, eta jantzita gurasuak eta hori bai kontatuko diete. Eta hori, nahiz eta egia izan, azkenean transmisioa da, kontakizuna da, eta umeari barruraino iristen zaio. Ipuina bezala, beste modu batean agian. Ean bai, nola baiteko transmisioa da.